Kaixo Arangurendar guztioi. Desde el Servicio de Euskera venimos a proponeros 5 cuentos y 5 recorridos para que conozcáis la historia del euskera en nuestro valle. Aurten, bizitzen ari garen osasun egoera dela eta ezingo dugu Ibarrean euskararen astea ohi genuen bezala ospatu. Egoeranetan ordea, familian edo laguntalde txikian ibilbideak egiteko aukera dugu. Eta horixe da probestu nahi izan dugu proiektu honek garatzeko. Proiektu honen bidez, Arangurendarrengana hurbildu nahi izan dugun errealitatea eta zaindu nahi izan dugun ondarea. Zertan datza gure egitasmoa? Ibarrean biztaldegien dituzten herriak aukeratu ditugu eta haiek zeharkatzen dituzten ibilbide toponimikoak proposatzen dizkizuegu. Herriak dira Aranguren, Labiano, Zolina, Tasoare eta Mutiloa. 5 herri horietako toponimo eta kokapen fisiko errealetan oinarriturik Ventura Ruiz ipuin kontalariak 5 ipuin sortu ditu. Bideo ipuinak euskeraz izango dira, etxeko txikiendako eta azpititulaturik guztiek ulertzeko eta txikiekin batera euskeraz gozatzeko eta ipuina gozatzeko. Azken hamarkada hauetan euskararen astea ospatu izan ohi dugun data berdin horietan, apirilaren bukaeran eta maiatzaren erdialdera bitartean, Aranguren Ibarreko udaleko webgunean banan-banan argitaratuko ditugu ibilbide horiek. Ibilbide horiekin batera, Mirenek aipatu dituen ipuinak, bideo bihurtuak eta ibilbide horietan topatuko duzuen landare, animali, eraikin eta abarrei buruzko informazioa. Nahi izatekotan inprimatu eta ibilbidean zehar konsultatzeko moduan. Eta azkenik, ibilbidean bertan, seinale batzuk jarri ditugu, panel batzuk, ibilbideari buruzko informazioarekin, toponimoen oinarrizko informazioarekin, eta webgunera edo ipuinetara zuzenean sartzeko QR-ekin. Horiez aparte, ibilbidean zehar zenbait toponimo markatu ditugu mugarri batzuen bidez.